Euskadi Irratian, Faktoria. Hogeita bi minutu falta dira goizeko bederatziak izateko eta gaur Faktorian gonbidatu dugu Juan Carlos Izagirre, EH Bilduren bozeramaleak Gipuzkoako batzar nagusietan eta datorren maiatzeko hauteskundeetarako Donostiako alkategaia. Izagirre jauna, egunon, ongi etorri. Eskarrik asko, egunon. Lehenago aritutako plaza batera itzultzea zer da? Erosoa, ezaguna delako, edo erronka nahi bezala irtenet zirenak orain irten daitezen? Hombre, erronka bai, erronka berri bat, eta erronka importante bat, baina egila da leheno bizi izan dako esperientzia horrek ba, asko balio dula, ze ezagutza aldetik aportatu ezakezuna asko da, eta nik ustez ba, hori importante izango dela, izan dela erabakitzeko momentuan. Alkateatza lortzea bera ez da erraza izango, inkestei begiratzen baldin badiegu, azken soziometroari esate baterako, EAJ lehen postuan dago, zuen gandik lauzinegotzira, eta zuen parean euren gobernukide sozialistak. Bai, inkestak esaten dutena, baina geho herritarrek erabakitzen dute hemen zeintzuk izango dien emaitzak, eta ustez nabarmena dela, badagola deituko nioke deskonexio bat, udal gobernua, oraingo udal gobernua eta herritarren artean, kalean nabarmena da, ni pertsonalki, eta ni bezala jende askok, ba, entzuten ditugu kalean, erosketak egiterakoan, tabernan, kuadrilan, familian, komentario asko, eta komentario horiek, ba, transmititzen dutena da, ba, hartzen diela erabaki asko, bat ez datozenak, ba, herritarrek behar dutenekin, edo nahi dutenekin, eta ni uste, bueno, kritika antzuetatik garatago, ba, konpromiso garaiare badala, eta konpromiso garaia horretan ba, bakoitzak jakingo du zer eman behar duen, eta guk eman behar duguna da alternatiba bat. Alternatiba jarri mai gainean, sinesgarria izango gana, sendoa, ba, aukau, ezagutza, oso ondo ezagutzen ditugu, Donostia, bere arazoak, auzoak, bere aurguneak, bere indarguneak, badakigu ze soluzioak eman, lantzenegia programa bat herritarrekin konpartituko duguna, eta ni uste konpromiso hori geho bueno, forma ezberdinak hartuko dituela, niria da hemen egotea, eta beste batzuna izango da pentsatzet, boska emateko garaian, kritikatik garatago, zauzer gehiago egitea. Entzun zaituztegu, Donostiako alkate lehenago izan zaretenak, egungo gobernuaren norabidea kritikatzen, bai Odon Elortza baizu, une batean, Odon Elortza PSren primarioetara aurkeztu zenean, egon zen hor, ikusmina sortu zuen, alkate izan dakoen, bueno, lehia bat egon oteziteken, datorren urteko maiatzean, revival moduko bat izan oteziteken. Erakartzen zituen, zintuen, ideia horrek? Ni ustez, EH Bildu garbi aukagula, gu aukagula programat eskaintzeko herriari, bilatzen duna onurak, herritarrentzako, gaizki indakuak edo konektatu ez dutenei erabaki horiek herritarrekin ba, norabide berrian jartzea, eta berdintzaigu zein dagoen aurrean. Osa, gure misioa ez da inorren aurka o bilatzea aurkari konkreto bat. Gure misioa da eskaintzea, soluzioak dauden arazoi. Eta hori da ingo duguna. Asko aldatu da Donostia, 2015 geroztik alkate izateari utzi zenionetik? Bai, bueno, zein iria transformatzen joaten da, eta hori normala da, eta ondo dago. Gertatzen dena hartu du norabidea bagian, eta gai oso potoloetan, eta hau guztietan dabiltzan gaia dira. Ba, etxe bizitza dala, turismoa dala, trafikoa dala, egunerokotasunean eragina handia duten gaia dira. Eta horietan transformazioa ez da norabide honean jun, eta entzun besteik ez dago kalean, eta nik uste soluzioa behar diela, eta soluzioa datoz batez ere hartzen dian erabakiak ondo kalkulatu onurak, kalteak, eta konpartitu herritarekin ze erabakiak hartzekotan zauden, eta zergatik, eta herria entzun ere, eta horren arabera erabaki, eta uste ez da horrela egin, eta horren ondorioz, oraingo azarrea. Azarre horietako bat izan daiteke, hiriguneko trafikoan sortzen ari diren arazoa direla, eta urtengo udan egin diren aldaketa batzuk agian ez zituztela ondo azaldu, entzun genion eren egun politika orokorreko, hiriaren egoerari buruzko eztabaidaneko goi alkateari, datorren urterako Donostiako udalak badu eskutan, datorren Donostia plana, hirigunean autoaren erabilera asko mugatzeko, zuen planteamentua zein da, auto pribaturik ez hiregunean? Bueno, azteko, esan, aipatu zuen gauza bat, ni oso interesante utzi zaidala, alkateak esatea agian ez diala gauza kondo egin, hoi. Positiboa da,
baina erakusten du ere ba gaizki indiala. Eta gaizki indian horretan azpimarratuko nuke lehen esandakoa. Erabakiak hartu aurretik hitz egin da eragileekin, herritarrekin, gainontzeko alderdi politikoekin zen neurrik hartu nahi zian esplikatzeko eta adosteko, ba ez da horrela egin. Ni uste dut ejemplo nabarmena dala, zeola foro bat trafikoaren arazoi aurre egiteko edo erronkei aurre egiteko nola adostasuna bilatu eta foro hori ba bertan bera utzi dute udal gobernuko partiduek eta usten dugu ba akats badala. Ni uste dut koinciditzen deula diskurtzoan beste gai askotan bezala, uste dut oinezkoak lehentasuna eduki behar dutela, bizikleta, garraio publikoa, baina erabaki hoiek aldatuko dutenak gure ohitura asko, ba ezin dira alde bakartasunez hartu. Baina zuen proposamena da, hirigunera bertan bizi direnak bai, aparkalekuetara bai autoak, erosketak egitera doazenenak esate baterako? Gure programan ze jarriko dun zehazki ezin dizugu aurreatu, eta gainetzen oso itxur oso geldituko, oraindik elantzeko daukagulako, baina printzipio batzuk bai, garbi dagoela, zentroan dauden kotxe guzti hoiek ba gehiegizkoa diala sortzen ditulako arazo asko eta horrek eskatzen dula neurri batzuk hartzea. Guk ez daukau plan konkreto batzu landu ditugu eta plan konkreto hoiek faktore ohertz asko ditu. Eta horrekin lotuta ez da bakarri pentsatu behar zen neurrik hartu beharkoian kotxe gutxiago iristeko, baizik eta orain dauden azpigiturekin zein behar deun, parkinak esate baterako, ni uste rebertitu in behar dela eta publikoak izan, ba, aukerak izateko parkin hoien erabilera ba, berren fokatzeko, edo kontutan hartu behar dira beste neurri trafikoakin ze ikusi handia dutenak. Parkinak publiko eginda ze beste erabilpen emandakiek, eh? Ba, trafik kotxe gutxiago sartzen bali maia zentruan, ba, ni uste aukera bat, baina nahi naiz aurreatzen gehiagian, izan daiteke, ba, bertako egoiliarrek ba, leku aukitzeko aparkatzeko, biziletak aparkatzeko lekuak aukitzeko, errepartoko guneak behurtzea leku batzuk, eta bar, eta noski, baita ere, kotxeak partikularrak, eta iritsi beharko dute batzuk, eta bere leku auki beharko dute. Baina idanak berplantatzeko dago, eta ez detaztu nahi trafikoa aztu utzi baino lehenago, proiektu bat oso erakargarria eta oso bat egiten duna Europati atosten tendentziarekin, eta da GIO-GEI variantea bezala zautzen dugunan, plantatu duna EH Bildu, eta oso interesantia dana, ze espazio asko errekuperatzen dira auzo eta arentzako, eta gaina aukera ematen ditu, dauden azpiegiturak hobetzeko auzo askoetan, eta inkluso beste interbentzioa, ba, etxe bizitzarloan, eta egiteko. Motoak, erdigunean bai? Hoi, pentsatu behar da, plan bat egin behar dela, eta jakin plan horren arabera zera bakitzen dugun. Guk usten dugu hartzen ari dian bezala improvisazioz erabaki asko, lenguan ikusi genuen, aipatu ezun plenoan, ba nola aipatze zian, ba bi aldaketa konkretu bi kruzetan, baino ni gotzen ditzan beste kruze askotan, aipatzen edetzianak, eta ni ustez ezin diala erabakiak hartu puntualki gai honekin, baizik eta plan bat osatu, adostuta albalimada ostasun amplio batekin, eta gero konkretoki gauzo inola gaituko dian plan horren barrun esplikatu. Donostiar askoren artean turismoaren presentzia orekatua nola bermatu hori ere kezka iturri bihurtuta dago, diru sarrera iturri garrantzitsua delako turismoa, baina sortzen ari delako baita ere bizilagunen artean ontorio kaltegarri edo deserosorik. Zu alkate bazina, uneotan zen neurri irudituko litzaizuke hartu beharrekoa lehenbailen? Ni hasiko naiz igual konklusio batetik eta ni Ardanoga turistak, turismo oso importantea da, Donostiarentzako ere bai. Uste momentu honetan barne produktu horrinaren 15% ingurua turismotik datorrela. Turista mimatu in behar da, turista gustoa sentitu behar du gure Donostian, dane gustatzen zaio gainera gure hiria erakustea, baina gustoa sentitu behar duna bere hirian eta bere auzoan da auzotarra eta hiritarra. Eta nik uste, erabakiak hartu behar danean turismoarekin lotuta, ba aurrena, kalteak eta onurak ondo neurtu, eta desde logo lentasun guzti auki behar dute, hiritarrak ez kaltetuak eta atzia, baizik eta ba, gustora gelditzea hartzen den erabakiarekin. Ni beti izaten dut, turismo gisa juten izenien osin lekutara, gustatzen zaitea ikusteango ba, paisajeak edo eraikinak edo dana dialakoak, Donostik zer erakutsi alde hortatik badaka,
baina gustatzen zait ere jendearekin egotea eta jendean posik eta gustoa dagoela ikustea. Eta ni gustatuko leitzake turista honetan etortzen danean, ba ikustea hemengo hiritarrak posi daudela, bere auzoan bizitzen, be zerbitzua dituztelako, be antolaketa, be hizkuntza, be kultura propioarekin eta hoi ikusi berrean ikusten badute hiritar basarre bat desplazatu bat sentitzen dana bere auzoan, ba seguruna impresioa eramango una turista horrek, ba ez da inona izan, naiz eta Kontxan oso eguraldi ona tokatu. Baina zen neurri hartu behar dira. Mugatu egin behar dira turistentzako azpiegiturak, hotelak toki gehiagotan mugatu behar dira irekitzeko? Bai, nik ustet zifrak izugarria diala, 7 urteetan 150 indute gora plaza hoteleroak, momentu honetan 1500 apartamentu turistiko daude, nahi duen esango gue, baina oen dala, baina urte batzuk askoze gehiago, zego india legalak, ilegala guainik ere badaude, jarritu beharko dianak, eta geho dago beste fenomeno bat, eta da, saturazioa auzo batzutan. Ez bakarri turisten gatik, horretan, arrazoia da kalkatea, bizitari asko ditugu hoteletan egoten estienak, baino gertatzen dana horren ondorioz da, auzoan bizi dana, ba, desplazatuta sentitzen dana, eta ni etorrizi jendia izan ez, bera auzoa ez dula ezagutzen ere. Hor, nik ustet, bai, mugatu inbiar dala, eta lortu behar dela osagarriak izatea, turista eta bizitarien ezagutu nahi hori, eta bertakoak bere zerbitzuak eta gokia diala eta gustua bizi dela lortzea. Gogoratzen dizutena da zu alkate zinenean ere hoteletako plazak 150 zirela, 6.000-tik 9.000-era. Ez zian inbeste izan, eta irikizian hiru hotel ustet, eta esan nahi nuke hemen oso importantean etzako nola irikizian hotel horiek. Eta presioa izugarria zen, 2016 urtea hiriburu kulturalarena gainean genuen, presioa zen gehiago eta gehiago iriki bertziala, frenatu genitun proiektu asko, baina ejemploa jartzatik, La Sala hotela iriki zanean, adostu zanean, hortik jasoko zian inbertsioak, itzein zen parte zarreko hiritarrekin, diru horiek, berinbertitzeko parte zarrian. Eta igual, galdera polita da, gogoratzeko berinbertzio horretan parte zara momentu honetan oso kastigatua dagoena, oso saturatuta dagoena, zerbitzu eskasian dagoena, bairabaziko zitula arraindegi eraikinean eguneko zentroat, amulato joan egiztaki usatik ez da honina, kirola iteko leku estaliat, rekuperatzen zan eraikin bat auzo etxea bihurtzeko, eta hainbat eskaera zeudenak parte zarretik, ba, nolabaite, eragin bat izango zuen positiboan auzoan. Nei gustatuko da ditzaidake jakitia, orain irekiko dite diren 60 hotel hoietatik, aber baten batean horlako ariketa bat egindan. Ez dago arriskua dena den, hotelei muga jarri ezkero Donostiaria bizitariak etorri bai, baina Lotara joango direla, edo Bilbora, edo Hendaiara, alegia hiria turista kopuru beretsuarekin egotea, baina hauek uzten duten dirua, hoteletan uzten duten dirua beste nonbaitera joatea, arriskuri ez dago? Bueno, hori gertatzen da. Hain gaiztia da, Donostia, bai etxe bizitzan ez deritzen godo, etxe bizitzaz, baina etxein berko benuke. Hotelak ere oso gaiztia dira, eta oso ohikoa da, horretik aipatu helen ere bizitariena, ba, inkluso Bilbon, Gasteizen, edo beste herrietan dagoen, oiparaldean, miarritzitik, eta jendie etortzea, egun pasaonea, hemen oso gaiztia utelako hotela. Hoi gertatzen da. Ni ustez jakin behar deula ze hiritaz itzitzen egian. 185.000 biztanle eta 185.000 biztanlekin ni ustez jakin behar deala topean nun dauden. Bai eraikitzeko baragian, bai hotelak egiteko baragian eta bai eta zenbat leku babestu behar ditugun ba hiri eroso bat eukitzeko. Eta oso importantea ere jakin behar dugu Donostia ez dela bakarri zentroa parte zarra gros edo hiru lau auzo. Baizik eta baditugula periferian auzo asko, baztertuak ehondianak urte askotan eta daudenak, azpigitura aldetik inbertsio importantea behar dituztenak, eta momentu honetan bolkatzea bakarrik auzo batzutan, ba, desoreka sortzen dituenak, ba, gure ustez, bueltaman bertzaion egoera bat. Orain hitz egingo dugu etxe bizitzari buruz, baina turismoa erakartzeko garrantzitsuak izaten dira ikusgarritasuna ematen duten ekitaldiak eta esate baterako datorren urteko turra Bilbon hasiko dena, baina etapa batea Donostian amaituko dena gaur aurkeztuko da. Era honetako ekitaldiak egoki ikusten dituzu?
Ba, nik uste dut gaina kontutan hartuta, ze zaletasuna daukaun, ez Donostin bakarrik, Euskal Herri guztin, ba ziklismoarekin, ba nik uste dut idea ona dala. Hor bai, esan beharra dago, berriz ere, erabaki jau, hartzen danian, ondo kalkulatu handan, ze kostua ditun, o ze kalte sortu ditzaken, eta ze onura ekarriko eskigun. Nik uste dut olakoa behar diala, Donostia bihurtzen da egun batzutan ba mundu guztian referentzia, balio du ere horretarako, erakarriko du jende asko, ingresoak izango jaunen ondorioz, baina hori danak ondo esplikatu behar dira, eta bai, olako ekitaldiak ni uste positiboa diala hiriaren zako, eta bueno, esplikatuz beti hori bai, eta ondo neurtuz. Etxebizitzaren arazoari helduta, prezioak oso altua dira, bai salerosketari dagokionez, bai alokairuan. Mm-hmm. Alokairua mugatzeko, ikusten duzu egunotan legea dagoenean mugaren bat? Nik, itzein dezakegu, udaletik indaitezken gauzetaz, edo beste instituzioetan inberko liatekenetaz. Ni uste mugatzea, ez dagokiola udalari, baino bai dala neurri importante bat eta interesante bat, eta udaletik bain daitezkela gauza. Bueno, de hecho, india gauza batzuk, leheno esan duguna, etortzen balima da hotela handi bat, o nazioarteko kate handi bat, ba, dendak, edo sozietate espekulatzaile bat, ba, pisu garestiak iteko, apartamentu turistiak iteko, eta ustutzen balima da eraikin bat, berta gauza otar guztik, beste periferiako auzoetara, beste herrietara bialdu, eta garestitu hor dagoen eskaintza, ba, horre ere garestitu iten du. Baina etxe bizitza oso gai importantia da, daude, 20.000 pertsona inguru, gazte asko, etxe bizitza publikoa behar dutenik. Eta egin jada oso garestia da, 5.000 euro, lenguan 4.000 behar ziren esate zuten, gure datua 5.200 euro metro karratu dago Donostian, bete da garesten itakoa, estatu mailan, ogarestiena. Eta alkilerrian ere, ba, 1.000 euro buelta ibilikoa, bataz besteko alkilerra Donostian. Ni gustet, apostua sendoa izan behar dula, txibizta publikoen alde, eta ez du balio legea betetzea esan ez, 140 eraikitzen dian etxe berrietatik 140 publiko izango jala, asko zaruntza ogun behar deu, eta ejemplo bezala ni jartzet, ba, txumien operazioa, planifikazioa, 11-15 nintzen, eta 160-165 zian etxe bizitza publikoak, gehore kurso batzuk tarteko 165 sortzia jetxi zan, baino partzela municipala 100 izan zan publikoa. Eta gaina, oso importantea da, txuminekoa, ejemplo bezala jartzeko. Intzan leku batian, arazo larria zehon leku batian, uolda ziala, auzo bat guztiz abandonatuta, inor kasuik egiten etziona, eta intzan ua planifikatu han, aukera bihurtuz, arazo larri bat. Eta gaina intzan oso importantea ere, ze ikusten ditugu bestelakoak. Auzotarrakin itzein da. Auzotarrak egontzian denbora guztin, erabaki gunetan. Bai, auzo berri jaiteko, eta bai eta uoldearen kontrako neurrik hartzeko garaien. Etxe bizitza berriak egiteko, Loiolako kuartelek liberatuko duten espazioa aurre ikusten da? Horre esate baterako zuen planteamentua litzateke horre egiten den oro etxe bizitza publikoa izatea? Gure planteamentua zen izango den programan azalduko dugu, baino badago gauza bat klabe. Loiola errekuperatzea Donostiarentzako berri ona da. Hor este guinengo pegari jarri behar, berri ona da eta berri ona dianian eta landu dianian gobernu baten aldetik, ba, esan behar da, ondo dagoela. Baino dago gauza bat egin beharrekoa eta beldurra ematen digu horrela eingo duten noiz oraingo gobernukuek. Urrungo gobernuak gu baldin badaude bentzat horrela eingo dugu. Eta da, lehenengo gauza Loiolara martutenea txominea jun behar da, ze beharra dituzten aztertu eta behar hori erantzun bat emateko terren horiek oso egokiak dira. Eta etxe bizitza arazoari aurre egiteko Donosti mailan ere zati bat hortako beharko da, baina aurrena bereaekin itzen eta bereaekin elkarlanean adostu zein behar den terren horietan. Batzar nagusietan bozeramelerrai jarraitzen dutzu, proposamena egin duzue datorren urteko aurrekontuak aldundiarekin adosteko. Besteak beste, izpide jarrita edo planteamendu eginda erreforma fiskalaren inguruan. Ikusten duzu aukerarik, eztabaida hori irekitzeko? Ni gustet, geota zabalagoa dagola eskaera hori, inkluso foru gobernuko partido batek, Alderdi Sozialistak, lagun batien esan zun, bai, agian badala garaia hortaz hitz egiteko, eta ikusten nahi geha, bai estatu mailan, bai Europan, bai mundu guztin, guk eskatzen ditugun gauza batzuk, mai gainean daudela, eskatzen nahi dielako
partido politiko ezberdinek. Nik uste EH Bilduren ezaugarritako badala saiatzea adostasuna bilatzen maila guztietan, momentu honetan Madriden edo Gasteizen edo Nafarroan edo foru gobernuarekin kasu gure kasuan, eta gu ez dugu prest gaude neurri minimo batzuk edo adostasun minimo batzuk baldin baitugu lau arlo nagusietan urrungo urtetarako. Energia krisiaren testu inguruan planteatzen duzu baita ere akordio zabala bat egitea. Azken aldian zer esana eman dute energia sortzeko proiektu berriek, tartean Statkraft norvegiarrak Urola Erdian eta Debagoienan planteatu dituenek proiektu hauei atea ireki die EH Bilduk, baina entzun ditugu argumentuak eta ez EH Bildutik oso urrutikoak beti eremu beretsuak kaltatzen dituztela horrelako proiektuek eta ez direla planteatzen esate baterako Donostian. Zer erantzungo zenieke kritika horiei? Nik esango nuke krisi klimatikoa izugarria dela, danak ados gaude honetan, daukaula arazo bat erregai fosilekin, kutsatzen dutelako bai eta bukatzen dielako ere bai, eta menpekotasuna handia daukagula. Momentu honetan Gipuzkoan 108% edo bakarrik ekoizten dugu hemen, gainontzekoa kanpotu ekartzen dugu. Horri buelta emateko bai ala bai energia berriztagarria beharko ditugu eta hemen produzitu beharko dugu, hemen kontsumitzeko menpekotasunarekin egin batean bukatzeko. Ateak iriki baino nik uste EH Bilduk indula responsabilitateik ariketa ezinbesteko hain beharrekoa gure ustez instituzio guztietan. Eta da, proposamen berri daudenean mai gainean jarri, herritarri esplikatu gardentasun guztiarekin eta esan momentua dela soluzioa bilatzeko eta bilatu behar diala mai gainean jarrita ditugun guztik. Honek, proposamen konkretu honek, bi ezaugarri ditu, gure ustez berria dianak. Bata da, konpromisoa bertan ekoizten dana bertako entzako izango dala, eta bigarrena kudatuko dala modu komunitario batean, bai udaleak, bai instituzioak, bai enpresa bera, bai herritarrak, eta merkatutik kanpo kontutan hartuta. Hoi magainan jarri behar dira, eta egin behar da, aztertu. Ta horrelako batek, zen neurrik, ose ondoriok izango ditu, ingurumenean, edo ekonomikoki, edo arlo guztietan, eta horren arabera erabaki. Ni uste ondo ari garela, ni uste azpitien nintzane asamblada herri batzara ejemplo badala, gardentasunarena, eman informazioa, herritarrak entzun, eta orain, hartu beharkoia, egin beharreko azterketak, eta aurrago hartu beharkoia, hartu beharreko erabakiak. Azken galdera bat, berriz ere aurkeztuko zarela jakindutenean, auzotarrek zer esan dizute. Aurreko zure agintaldian, Igeldoren desanexioa eman zen, gero epaitegiek atzera bota zutena, berriz alegintzeko eskatu dizute. Ez, nik uste nahi inguruan jendea zorion du egin dit, eta uste Igeldoko aferra bideratuta dagoela momentu honetan, tokiko entitateak txikilan negoziatzen nahi dialako oiraingo gobernua eta Igeldoren artean, ez dakit maitze izango duen legealdi honetan, eta bestela urrunguan, ni alkate baldin manaiz, maiera emango diogu, eta kuestioa da bakoitza bere herrian, bere auzoan, gustua sentitzea eta azpiegiturak eta zerbitzuak egokia ditula sentitzea. Juan Carlos Izagirre, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Bale, basui, berarte.